Orain dela urte asko hasi ginen eguraldiekin eta halako batien interneten hasi ginen idazten, eta geroztikan azaldu ditugu gure pronostikoak. Eta probatu dugu zerbait asmatuta daukagula eguraldien. Bestiak jartzen dute danen biztan eta guk ere bai. Proba asko dazkagu azkenian, nahi denaina, lehengo urtekuak, aurtenguak. Eta esango nuke, niko probatuta gelditu dela gure modelua eguraldia iragartzeko. Eguraldia beak irakutsi digu leheno gertatutakoa gogoan eduki behar dugula, bestela ezin gerala inora jun. Horretik uste dagoela diferentzia handia modeloetan. And after all that she's been through, all the doctors say there ain't nothing we can do. Apirila bukatzeakoan egualdi nahiko hotza eta elurra berriz mendian, nahiko lehorra izan da apirila hau. Baina handikan aurrea, espero dut udaberrian nahiko euritzua izango dela. Ez nuke izango oso euritzua denik, baina maiatzan aurrena berriz ere ebilia, maiatzan erdi arte ebilia, maiatzan erditik aurrea gutxiago, temperatura hilo ere bai. Azken aldea egoiziekin asko berotu ere bai, eta berriz euria, hilean 27-28 aldeako. Eta handik aurrea, ekainaren niko bustila esango nuke. Ez oso bustila, baina egun askotan lainua eta hola. San Juan inguru hortan, San Juan egunean ez baina oker ibiltzen, ilargi betia da. Eta ilargi betia hortatik aurrea eguraldia zerbait hobetu luke. Hala ere, San Pedro aldi hortan, hilean 27-28 aldi hortan berriz ere, beste txartu aldi bat, baina oso txikila. Eta hori izango ditzake aurtengo udaberriko joera. Takes a song where he goes and it leaves it there like a dead man. Galdera oso polita da, ni hemen prest nago, Prest nago gauza honekin azkeneko muturraino joteko eta lutsa gogor bat jo beharra daukat. Ari naiz lutsa batian, aspaldiko urteetan, naiz da orain dela 5 urte hasi interneten jartzen gauza hauek. Nik uste bat-ematek pauso batzuk eman behar ditula, ari diak pauso batzuk ematen, baina hemen zerbait gauza garrantzitsua bilatuta daukat. Gogoratu beharko genduke hemen, bat-ematek idatzi duela interneten, lehengo otsailean bukaeran, eta nahi duenak antxe dauka ikustia. Bilbotarra deitze zaion batek idatzi zuen GFS-iri gustatuko litzaiokela gure formula matematikoa jakitia. Oseak, jendia konturatu da bat-ematek gauza benetan importantia edo benetan balio duena bilatuta daukala. Azkenean, zeinek ematen du hemen arrazoia? Eguraldiak, beste inorkez. Eta nahikoa da, eguraldiak arrazoia ematia. Back alone.